Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Nahi behintzat humoriak balio di pixka bat, nahiko personalidade pixka timidua naiz negia, lotxatia hola, eta laguntzen dit pixka bat, jendiakin sozialago izaten, da horrela ze. Enaiz etxean sartuta daten nahi noitakoa, baina bai badakan horrelako puntu ere, bai. Enaizela oso ireki egia zan. Apur bat tragikoa, lotxatia, sakarra, ranzio hitza ere entzun diogu bere buruaz hitz egiterakoan. Ez dira behar bada komedia egitearekin lotzen ditugun ezaugarriak, baina norbere burua seriogi esartzea bada umoreari eskatzen zaion lehen agindua, gure gonbidatuak goitik behera betetzen du. Ia 2 hamarkada daramatza gidoiak eta kamera aurreko lanak egiten Euskadi Irratiko oilatokian, ETB bateko Guasemank eta Brinkola saioetan, ETB biko Baia Semanitan eta beste hainbatetan. Tarte horretan, Euskal Irrati Telebista publikoan egin diren umorezko esketxetatik zenbat idatzi dituen kalkulatzea ez litzateke erraza izango, baina kontutan hartzeko zenbakia litzateke. Eta hala ere, Mikel Pagadiri, gure podcast honetako lehen humorista dela esatea, gehiegitxo iruditzen zaio. Bai, eta humorista ere ematen du pixka bat, ez... Bai, ez dakit, baina, ogila esan, humorista ere Eta guionista ere, bai. Bai, kotizazio hojangatik bat esatek, kostatzen du gidoilari moduan, eta esaten dara, Zegoan bat, artista zitorero, ez? Hoi da, bai, espetakulos taurinos, regimen berezia da. Nilago, autonomoa nola naizen, gidoilaria gartzen du, gazike. Ez dakit gero gainera humorista esote den kategoria bat, ematen duenak gehiago profesionala baino beste zerbait igual. Ni presioa emate, esatezu, esan egun hon da, ja parra sortu behar da zula, ez da? Hori izan behar nezu, ez dakit dagoen, bai. gainera telebistak ematen duen ikusgarretasun maila horrekin, ez dakit dagoen presio hori nolabait jendeak, jende oso animatu da gauzak esateko, eta ez dakit esaten dizkizuten alako gauzak, alegia. Konta utxiste bat? Normalian ez, baina gertatzen da, igual, laboralen gaudela esango, kutxazaina konentzala kajerora, eta derrepente, bagadi, egin zeo zer, eta gonpan, Gainera, ez dut uste dagoenik, modurik, okerragorik, norbera nolabait esatearren, humorerako gorputza jartzeko, alako presiopean baino. Ez da normalian gertatzen, baina behin edola pasa izan zait, eta esatezu, Ze gracioso. Ze gracioso, bai. Txingoagoa bat bezala, ez da, ze gracioso, eta burua raskatuko diot. Gero gainera oraindik igual pera pentsatzeko, pues no ha parecido tan gracioso. No, rancio. Eta egitea rancio banaiz, baina, oso ondo disimulatzen dut. Bani beti jatetxe berdinera joten nintzen apaltzea, eta antxe kamarerak, ahoz esaten zian menua, eta ni galdu iten nintzen, iluntasunean. Galdu. Reala bezala, galdu. Ahozko literaturan oinarritutako liburua da, beraz, zurea? Bai, argi dago, ahozko tradiziotik datorrela, eta nik idatzizkoa pasaetela. Ni tramite bat naiz, eta hori liburu bada. Teatroa eta irratiare jorratu ditu, baina komediari, barreari, umoreari begiratzeko ekarri dugun gonbidatua telebistak egin du ezagun. Ia mitikoa bilakatu den Guasemank egiten ezagutu genuen, eta bere meritua edo bere errua den ez dakigu, baina inon ikusi badugu Angela Alkain ezin berak ere ikusleok bezala barreari eutxi, Mikel Pagadirekin egindako esketxetan izan da. Haserretzen denean ere gertatu omen zaio jendeak barre egitea. Badu zerbait gure gonbidatuak komediak maite duena. Horregatik harrituko da bat baino gehiago ikasketak egiterakoan zuzenbidea aukeratu zuela jakiterakoan. Zuzenbidea nik ez nekan bokazioik nekan 5,3 media selektibidadeko eta ezin zan beste toki askotara sartu. Ez dakit urrungoa zan IBF o lagotoko guztan bat, ni fizikoki gariketak egiten ezin zan hasiko. Ezan, probatu dezagun zuzenbideakin da. Eta gero handik publizitatea geroago egin zuen? Bai, geroago egin duen publizitatea eta diseinu grafiko eta hola, eta, pixka lan itxeko zaten, ni abogatu modun edo gauzoitan nintzen ikusten egia esan.
Eta gero handik, publizitatearen mundura sartu zinean? Bai, kasualitatez izan zen, zatik duela, ez dakit, 17 urte izango dira, 2004ean edo hola izan zen. Tokatu zitzaidan, Bilagunan egitea aurkezpen bat bezala, ez dakit, denda batzuena, zerbait, eta justu Angela Alkaintzean da, deitu ziren, programa bat eman bideat eta zu idazteko esketxeak taula eta ez nun sekulu idatzi egia zen, ikasle garaian komikik eta egiten ditun, baina ez profesionalkin, ez da gutxi ere. Eta horra hasi nintzen, da gero nagora erabururi esker, beak erakutsi ziren pixkat, gidulari hau, ogibide hau. Eta ilustrazioak eta komikak egiten zenituen? Zeuk marrastu edo? Bai, marrastu eta gero, baina, amateur totale, Bai, naizela, hemen beste etiketa bajarriko, komik egile! Beste deke este, senyor. Oso gaizkin marrasten dudan ez beti inbidia ematen dit persona batek egin dezakera. Niretzat ondo marrastea egia da, hain gaizkin marrasten dudan ez, persona bat eserita egin badezakezu, niretzat genio basa, Miguel Ángel. Hoxe, justu, hortik aurreaz eskatu gehiago. Zuhaitz Gurrutxagarekin batera aurkezten duen Herri Txikik Infernu Handik saioan agertziteken herri batean jaio zen Mikel Pagadi, Bilabonan, 1974an. Herri txiki batekoa da beraz. Gure herri hau, Euskaldunona, oso txikia delako. Eta horrek esplikatu dezake behar bada, zergatik eskaren gehiagitan animatu umorea egitera. Bagoaz, horretan ere, gure gonbidatuaren karrerak frogatzen duen moduan. Bagoaz, baina astiro. Gero eta gehiago badola, baina nola, nik uste oso txikik esan nahi dut, tamainaz ez gala jende asko, azkenian zuk txiste bat egiten batzu, norbaiti buruz, demagun ezagun bati buruz, urrungo gunean ikusingo dezu, eta esan gaizu, aizu, zer zabiltza, tal. Ez dakit horregatidan, edo zergatidan, baina badauko pixka bat nik uste dut goindik. Nik uste norberak ikasten duenan norberaz barre egitea pixka beldurra galtzen diola besteek beretaz barre egingo dutela, ez? Hoi da, bai. Azkenean bezaten du, gure buruaz barre egin dezagun, baina bakoitza beretik hasi behar dugu, ez da? Bai, norbere buruaz, ez geure buruaz. Hemen, suposatzen da humor izan naizela, eta esaten nekin sartu eta aserretu egiten ba naiz, esaten ze adibide ematen deten, ez da? Baina, hor da gauza bat humoria eta beste bat kaletik edo zer gauza deitzia. Batek baino gehiagok Euskaldunei buruz eman duen definizioa da, kanpotik ikusita arroa dirudien jendartea garela, baina apur bat begiratu eta zelo txatia garen berehala antzematen dela. Egia ote? Nik bilak errespetatzen ditut. Galtza luzian editunak, nik galtza luzekoa nahi, zatik kanila dazkat eta galtza motzakin jutiak lotxa pixkat ematen dit. Ez daka jendia zergatik ikusi beharrik ne hanka zurizurik. Galtza motxa jartzen ditunak ere ondo iruditzen zait. Baina hemen gauza bat ez deten aguantatzen dira galtza piratak. Zinek asmatu zituen galtza piratak. Piratek asmatu altzituen, nik ez daki seguru, Nik egia esan aiako tribunalea emango nuke galtza piratak asmatu zituenak. Ez da hor, mira, gauza bat esan honeko. Neskantzako ez dira gaizki gatzen, baina mutinantzako galtza piratak, xirazko tela hortakoak bolitoikin zintzilik, ez ditut jasaten. Jende gutxigo eman du kartzela, hoi iteati baino. Harri xanti favorez, hemen txek, galtza piratak stop, hemen txengo dugu txank.org edo telefono bat jarri, galtza piratak stop jartzeko. Ta hemen txek rotulu hobeto ajustatzen mazu eskartuko nitzuek, erdin ikusten data. Bale, oso ondo, jakasa izaiz, lehenengo kabreua, gaur nik uste bat bi kabreu izango ditugula. Laboral Kutxaren Madril hiribideko bulego berrituan, Donostian, Koldo Almandozekin, gure aurreko gonbidatuarekin geratu ginen, leku berean geratu gara Mikel Pagadirekin. Ordubete luzez hitz egin dugu bere ibilbide profesionalari buruz, baina guri horren beste interesatzen zaigun talde lanaz aritzeko berak minutu batzuk, baina ez ditu behar izan. Kameratzeko eta aurreko bere lehen lanak gogoratzerakoan izan. Kamera aurren ere bai alegia. Normalian atzian ibiltzen nintzen, baina gero esan zinaten, esketxen batien edo banekan ateatzietan. Nik egia zen horre beldur pixat ematen zian, zati nik ez segula aktore, ez segula esango aktorio nahi zen izatek, ez dakit interpretatzen eta ez dakit ikasi aktore izateko zehari, ez da? Baina, esketxe batzutan agertzeko eta arpegi jartzeko eta pertsonairen bat egiteko, ez zizean hain zaila deirudi eta egia zen taldea asko laguntzen zuen. Oso profesionala zian behak eta esatezu, oik esperientzia dakatenak oso eroso sentiten ditzen egia zen. Baina esaten dizuten, nik hobetan egiten dudan papera da Pagadirena, hortik aurra ja lamon liau. Estimatzen dituen lankidekin espalitz, akaso ez litzatekela zuzendari izango, esan zigun aurrekoan Koldo Almandoz zuzendariak. Talderik espadago, bere ustez ez dagoela ezer, kontatu zigun Dani Alvarez kazetariak, eta taldean maitatua izan denean bere hoberena eman duela aitortu zigun saio honetan Ilaski Serranok. 2 urtez, Euskadi Irratiko Ollatokia programan gure gonbidatuaren lankide izandakoak.
Lankide oiarekin ados dagoela esan digu Mikel Pagadik. Nik uste garrantzitsua dela, zatik, proiektuak eta gehienak ondo ateratzen badia beste batzuk ez dakit, taldia garrantzitsua da, horre ez da besteik, zatik, pentsatzen du jendiak, edo ez dakit, bote prontuan zuk igual telebistan ikusten ez urpegi bat, ez da, esatezu, jozeo nadan tipua, ez, atzien lan asko dago. Bai, edozein izan dare, esatezu, hori improvisazio oso gutxi dago. Esatezu, improvisaketaren askotan prepatuta egoten da, eta hor dago gidoi lana, hor dago realizazio lana, hor dago lokalizazio lana, hor dago produzio lana, hor dago aktore lana, eta gero azkenien ikusten duguna telebistan da pixkat horren emaitza guztioi, baina hor dago 20 pertsonen edo talde 15 pertsonen lan ezinbestekoa. Ikusten ezten talde handi bat, eta ofizio askotako lankideak koordinatu behar dira proiektu handiak aurrera ateratzeko, dela kreditu kooperatiba bat sortzeko zein telebista saio bat egiteko. Era horretako alegin bat ondo ateratzeko gauza asko behar dira, baina importantena deren alegina da eta elkarri egokitzen ikastea. Garrantzitsua ere bai talde adaptatzea, mundu guztia adaptatzea bata besteari, eta hola pixkat harmonia hori egitzak, eta gero baten bestengatik ere ikastea. Tokatzen zaizunean, esatezu jo, pertsona honek asko dakit, esatezu jo, nahi izan sortea lehenengo urtean, nagore aranburu, ondo tokatu, eta esatezu, joder, ja, honek konbalidatzen dizkit unibertsitateko 3 urte, esatezu, ez sekula izango horrelako sortea, gero beste batzu badaude hola, esatezu, batetik hartu, bestetik hartu, baina justu nagore bezalako makina bat tokatzen zaizula onduan, da esatezu, jode, hazen lujua, ez da. Bai, lusua eta ez edonolakoa lanbideaz asko dakien eta dakiena irakasteko prest dagoen lankide bat aurkitzea. Gizatasuna lanean, dio Mondragon taldearen goiburuak eta ez alferrik. Lusueri falta denean, dio Mikel Pagadik, nabaritu egiten da. Nik ikusietena gero beste jende askori falta izan zaiona edo esan dezu, hostia, hemen ez dakit ze formazio da, ez da, baina horreko pertsona bat izatia onduan, eta gaina emakume izatia, importanti irutzen zaitela, ezinbestekoa da. Emakume falta tragikoa espada dramatikoa izan da komediarena, baina Nagore Aranbururi, Guasemankeko lankideari zor dizkio gure gonbidatuak, entzun duzu, bere lanaren oinarrezko lanabesak, etorri diren hainbat eginkizun eta hainbat saiotan erabili dituenak. Esketxak idazten hasi zen, hortik kamera aurreko lanak egitera pasatu zen, irrati esatare izan da, bakarrezketak egin ditu, eta aktore bezala teatro lanen bat ere bai. Guasemank, Brinkola, Oilategia edo Baia Semanitaz ezik, Bodologuak, Airea, Jokoz Kanpo edo Autentikoak saioetan ikusi dugu. Azkena, Herri Txikik Infernu Handik, astero-astero ETB baten batez besteko audientzia igotzea lortu duen saioa. Euskal Herriko bazterrak ezagutzeko aukera eman dion programa arrakastatsua. Bazterrak eta jendeak. Nik uste jendearen ezautzea aukera handia ematen duela eta historia asko ezagutzia eta era desberdinetako jende asko ezagutzia eta hori da. Bizkat hori, ez dakit konbaliatu egiten psikologiako urte bat horrek bai. Eta nahi ere bai ahorratzia diban batea jotia, zati jendeekin hitz egiten dazu eta pixka bat hortxe bakoitza bere terapia dauka, ezta? Tira, bazterrak, jendeak eta leku bakoitzeko euskararen doinuak ere bai. Ulertzeko arazoik ez dugu izaten gehienetan, zati pixka bat, ja azkenean belarri egiten zaizu, ezta? Bai Iparraldea joten bazera, bai Bizkaialdea joten bazera, bai Hegoaldera edo Nafarroa joten bazera, hortxe azkenean belarri egitea da, eta nik uste, hor, eta jende gaina ondo hitz egiten dut, nola dan nahiko, nahiz eta programa pixkat espresa dan, gero ordu bete edo ordu eta erdi pertsona bakoitzarekin egon da, lasa hitz egiteko denbora ematen dizu. Eta oroar jendeari dagokionez emango zizun ezagutza bat, herri bakoitza nolakoa den apurra jendea, ez? Ertzainan kontrolak ze gloritetan Euskal Herri osoan badakin nun dauden, eta menu del dia nun jaten dan merkena eta gobena, hori ere bai, baina jendearen ere bai. Halako informazioarekin aplikazio bat sortu dezakela otu zaigu, txiste txarra ezin ebitatu eta apagadi proposatu diogu. Berari, komediante zen finagoarekin Mikel Ingira okurritu zaio. Gauzak horrela, bizitzan humorerik ote duen galdetu diogu, eta horrek zenbateraino laguntzen duen. Bizkan ikusten humoreakin gauzak hartzia segunda ze gauza laguntzen dula, ezta? Baina, hombre, situazioak badaude humorearen, ez dakit, tokizkanpo da hon edo bada hon edo, ez naizela esango betiko topikoa de, eske bizitza komediakin asko zobia, a ber, no, tanatori batien txiste kontatzen ez da, hasiko, ez da, hori da. Baina, bueno, laguntzen dula, bai, nik uste laguntzen dula, baina, bueno, como una tirita. Nahi topikuek pixkat, ikute zaizkite, lotxa pixkat ematen diete, bizitza humoreakin asko zobia da, a ber. Eslogan bat. Bai, hoi da, bai, hilabetien, erregiak entzen badiate, nik humoriek asko lagunduko ez da, baina topikuek ez dakit, laguntzen dula, bai, pixka bai, balsamago pixkat bada.
tarteka akordatzea, suspenduta ez ibiltzeko. Oida, bai, laguntzen du, bai, pero ez da kontu, pagadizun amargau. Ez zaizkio errazkeriak gustatzen gure gonbidatuari, topikoak edo esateagatik esaten ditugun gauzak. Horrelako gehiegi ditugu eta humoreren arloan ez gutxi. Euskaldunok umore gutxi dugula adibidez esan egiten da, baina ingelesena fina dela ere esaten da eta gure gonbidatuak dioen moduan ingelesak dira Benny Hill eta Monty Python, gatz larria eta fina, zabarkeria eta surrealismoa, ahazteko moduko alena eta ahaztezina, bigarrena, eta ofizioa ikasteko oso baliagarria. Bai, Monty Python asko, nik uste izan ziela pixka fundazionalak ikasteko momentun, ikuste genitxun kriston Monty Pythonen bideo esketx asko, ez da? Eta baita ere Los Simpsone, bai, Los Simpson oirike bai, eta geho, ez dakit momentuko ezen gehiago zien, eta geho Saturday laikeguak ikuste genitxun pixkat esketxak, eta jode, nundik atera ideiak, eta olako guzak, eta oso baliagarrik izan diela. Eta haik dira, nik uste Monty Pythonen Flying Circus dela, 67 edo orkua, ez da? Hortxe. 1969ko urriaren 5 emititu zuen BBC-k umore surrealistaren historiak eman duen obra garaienetako bat, Monty Python seikotearen zirku hegalaria. Edozein disiplinak eskatzen du ezagutza, eta ezagutza ezin da eskuratu espada ikasteko ohitura hartzen. Nola ikasten da gidoilari izaten ostera edo umorea egiten? Koldo Almandozek aurreko saioan dagoeneko aipatu zuen hitza agertzen zaigu berriz elkarrezketan. Vampirismoa, denetatik edatea. Bai, nik uste gidoilari laneako, nik gehiena balio izan ditena da, abarre teknika bada, ez da, ikasten dezuela dialogoa nola idatzi, edo eta kotaksi nola jarrita idana, dala observazio pixka bat, eta asko alimentatu, ez da, elikatu igual bagauzak ikusi, ez obsesionatu azkeneko berritasun guztik ikusten, baina bai pixka bat, fondo de armario izan. Ba, hau nola egiten dute, besteak zer egiten dute, azkenean dana asmatuta da, ezta? Zuk egingo dezu gauza bat, igual goindala 30 urte ja egina dauna beste modu batean, zure estiloak egingo duzu, baina nik uste gauza gehienak asmatuta daudela, eta pixkat hortik hartzen jutik eta zure Frankenstein hori sortzi, ezta? Vampiroaren esan dut. Da, pixka batetik, ez da la kopiatzia edo, ez da, gustatzen man zaizu Monty Pythonen zea batek esatezu, ostia, ba, igual hemen beste sentidu batutan egin daiteke eta ez dakiz, eta geho klasikoik ematen dizkizute pautak ze funtzionatzen dut da, zer ze denborak izan behar dituzten esketxaz, eta azkenean guazemakena zegin nien, bai, nik ez nekin nola idazte zian, da euskeraz nola funtzionatuko zuen, eta hola, eta, bueno, egiten ikasten da, importante hori da. Bai, nik uste egiten ikasten dara, zatek liburu asko daude, como escribir un guion, como escribir pelikula, como escribir, baita literaturakene baita, azkenean idazten jartzean arte, hori da momentua, nik uste, tanta burutik jaizten aztean nian, esatezu, eta nik oin horri aldea nola bete behar dut, eta azten zea, eta hoxe. Ongi etorri Sautrelara, letren errepublika txiki honetara. Gaurkoan Euskal idazleen panoraman gailentzen ari den egile bat dugu. Gabon. Gabon, bai. Saio hasi baino leheno nik gauza bat esan nahi nizuke, matiz txiki bat. Matiz txiki bat. Orain dela gutxi, olerki konkurso bat irabaziet, eta erloju hau eman diete premio bezala. Eta olerki ja denborari moduzan, zu denbora, zu erlojua, zu mergible. Halako gauzak idazten eta egiten nola ikasten den esan digu Mikel Pagadik. Obserbazioa, lankide onak, onenek egiten dutena ezagutu eta handik ikasi, eta beste gauza bat, importantea, Paditza Ifeski gidoilariak emandako aholkuaren antza duena. Ez pentsa egiten duzuena artea dela, pentsa lan bat dela, eta lasai, artistak bazarete egiten duzuen guztia izango da artea. Halako zerbait dio gure gonbidatuak ere. Bai, hoi pasa zaigu batzutan igual, gidoilari lanetan jendia etorri nadien igual, bai oso zinema gileak dianian, bai dakate velozidade hori, ez telebistak velozidade, abiadura hundi jaskatzen du, ez da? Ez dala, baina azten basea igual, obra maestra idazten aizela pentsamentu horrekin, blokeo, Obeda pentsatzia, estai escribiendo la mayor tonteria del mundo, eta horrela pixkat korritzen du asuntoak, baina azten basea hemen mundu aldatuko den idazten aizenakin, nire esatiek lotxa ematen dit, baina pixka bat zea, ez hori pixurik endu. Sortu eta zuzendu,
Egin eta egindako ebaluatu. Bi gauza hoiek, bi mugimendu, bi energia hoiek beharrezkoak dira edozein lan arlotan, edozein sormeneko izpen egiteko. Zuzentzen ez duenak edo egindako aztertzen nekez lortuko du hobekuntzarik eta zer esanik ez bikaintasunik. Baina zuzentzaileari ematen badiegu leku gehiegi, prozeso guztiak eten egiten dira. Zuzentzaileari ere bai beti burun da ona esatezu, gehiagire pixkat utzi, gazki banima dago arreglatuko da eta jazta. Zer, ez da zuzentzaile jan egiten guztiz? Momentu guztien da zaude, gaizki egiten dezula pentsatzen da, nahi egitea zen trauma asko izan ditu de, hau, nizien intrusismo laboral egiten nahi naiz, hemen ez dakit ondo idazteten edo ez, funtzionatzen du, yo no sé si es por mí, es por otro, azkenean duk, kezka guztiek ez da, eta, bueno, kotizatzen segitze du, así que, bueno, gaitzardi. Datorren urtean, leku berean jarraituko du kotizatzen, herri txikik infernuandik, ETB batera itzuli dela konfirmatu baitu Euskal Telebistak. Telebistatik kanpo askotariko interesak badakigu dituela. Irakurtzalea dela adibidez, historia asko interesatzen zaiola, gerra kontuetan nekez irabaziko geniola trivialean partidarik, eta parte hartu izan duela inoiz urtero, milizen oiantzita, 100 afizionatu biltzen dituen Ebroko bataiaren eszenifikazioan. Behar bada horregatik gustatzen zaio enkarguz lan egitea, mercenario alegia, zentzurik hori bai, nobleenean. Neko tragikoa naiz eta pisu asko hartzen dute, batzutan, eta gehiagi, eta ondokoan askatzen ditu, baina, ondo, bai, da, kontratista esatzen zaio bain. Prensak, pixka date, eufemismo hori, kontratista. Momentuz, enkasilatuta nahiko ondo nao, eta enkarguz, bueno, esan nahi dut... Mercenario lanetan, bai, Blackwater total. Horretarako tartea ateratzen duenean, badabildio beste lagun batekin proiekturen batean. Edo zer esan liteke, gizarte sareetan koktelak egiten abila dela deskubritu dugu. Historia liburuak maite dituela, bagenekien, mundu gerretako objekturen bilduma txiki bat daukala ere bai. Batek daki, zein esan daiteken urrengo proiektu hori edo horren ostekoak. Telebista, teatroa, guazemak berezia, Friends, telesailarekin egin denaren modukoa. Batek daki, non ikusiko dugun Mikel Pagadi, humoraren egoekin, topiko zaharkituen azpitik eta sasi guztien gainetik.